Arazteko, komunitateko kideen arteko loturak sendotzeko eta hizkuntza ohituretan eragiteko engaiamendu kolektibo itzela. Gaurtik eta abenduaren 2 arte euskaraz edonorekin, edonon eta edonoiz solastatzeko gonbita egin dute Euskaraldiaren antolatzaileek, nork bere mailaren eta gaitasunaren arabera aho bizi edo belarri prest, baina ahal den guztietan. Atzo iluntzean egin zituzten esan bezalaxe Euskaraldiaren hasierako ekitaldi nagusiak, Baionan, Bilbon, Donostian, Gasteizen eta Iruñean, horiez gain, ordea jarduera propioak antolatu zituzten herri eta eskualde askotan ere, 15 eguneko ariketa sozialari ongi etorria egiteko. Arratsalde-on guztioi, hasi eta hitzez ekiteko garaia, hizkuntza portaerak euskarara gehiago erakartzea da Euskaraldiaren xedea. Abiapuntuak ezberdinak dira, batzuek euskaraz egiten dute biziaren zati handi bat, besteek ordea euskara ulertu arren honetatik urrun daude, baina beti dago pausoak emateko aukera eta hori da asmoa, babes eta konplizitate giroan. Euskaraldia ez da euskararen aldeko kanpaina bat. Euskaraldia da hizkuntza ohituretan aldaketak eragiteko egitasmo bat, ariketa sozial bat. Denak bultzatzen gaitu urrats bat egitera. Eta horixe da aurten ere behin eta berriz azpimarratu nahi izan duguna. Laster gara Euskaraldiarekin bueltan, baina horretik bada besterik ekonomia arloan datozen 5 urteotan Euskal Autonomia Erkidegoak Espainiako estatuari ordaindu beharreko kupari buruz akordioa izenpetu dute. Atzo goizean Madrilenaren bitartez adostu dute 1.472 milioi eurorena izango dela oinarri urteko behin-behineko kupoa zenbateko hori gaur egun ordaintzen duenaren oso antzekoa dela nabarmendu dute Eusko Jaurlaritzak eta Arabako, Bizkaiko eta Gipuzkoako Aldundiek. Pedro Azpiazu, Eusko Jaurlaritzako Ekonomia eta Ogasun Sailburua. Ziurtasun horrek bizi behar ditugun egonkortasun ekonomiko garaietan klaudimena eta sendotasuna bermatzen dizkie euskal erakundei. Gure betebeharra eta erantzunkizuna da euskal erakunde garen aldetik. Euskadirentzat funtsezkoak diren horrelako akordioak lortzeko lan egitea. Badaipatu bilkura bukatu eta jarraian iritsi zen atzo berria politikan zerbait egitea bezain garrantzitsua da egindako hori ongi saltzea. Arau hori garbi geratu da energia konpainien eta bankuen gaineko zerga berezien kasuan. Zerga horiek Foru Ogasunen esku uzteko akordio politiko bat beharrezkoa zen eta horren tantoa Euskal Herria Bilduri ematea erabaki du Espainiako gobernuak EAJaren atzekaberako. Espainiako gobernuak bi tasa horiek iragarri zituenetik argi zegoen negoziazio bat egon beharko zuela, haren eta Hego Euskal Herriko erakunden artean zuzeneko zergak direlako, proposatutakoak eta halakoen gaineko eskumena Euskal Autonomia Erkidegoari ematen diolako, kontzertu ekonomikoak berak, Nafarroako Foru Erkidegoari berriz, hitzarmen ekonomikoak. Bi aukera zeuden zergak eskualdatzea edo kalte ordain bat ematean, atzo iritsi zen akordioa eta iragarpena ez zuen egin Euskal Gobernuetako batek, Euskal Herria Bilduk baizik. Oskar Matute, koalizio independentistako diputatuak azaldu duenez, Espainiako Kongresuan lege gaia onartu eta 3 hilabeteko epean zehaztuko dute aldebiko batzordetan nola gertatuko diren zergak Foru Ogasunen esku. Gaur akordioa lortu dugu Espainiako gobernuarekin banku eta elektriken zerga Euskal Ogasunak kudeatu dezaten 3 hilabeteko epean. Gobernuak atzera egitea, Euskal Erakundeetan eskumenak errespetatzea, autogobernua defendatzea eta gure eskaerak onartzea lortu dugu. Akordioari esker, gainera, zerga hauek egiturazkoak eta betiko bihurtzeko gobernuaren konpromisua lortu du. Gobernuarekin adostu dugu txosten bat egingo duela aukera hau aztertzeko. Gaizlatuta berriz Nekazaritza Ministerioak Errioxako Kontseiluaren esklusiotasun eskaera onartu du. Aldaketa honek izugarrizko eragina izango du sormarka berriaren merkaturatzea nahi zuten upategietan. Hau da, Arabako Errioxako upategiek ezin izango dute bi izendapenekin saldu euren ardoa. Erabaki beharko dute Errioxako eta Arabako Errioxako sormarken artean. Nerea García. Duela 2 hilabete Errioxako Kontseiluak upategien esklusibotasuna eskatu zuen, baita mahastiena ere. Horrek esan nahi du Arabako mahastiak sormarka berriarekin euren ardoa merkaturatu nahi duten upategiek ezin izango dutela Errioxako izendapenarekin saldu. Horrekin batera, mahastizainek ezin izango dute euren mahatzak edo zein upategiri saldu. Aukeratu beharko dute sormarka bat edo bestea.
Orain ikusteko dago Abra elkarteak errekurtsoa jarriko duen araudi honen aurka. Bestaldetik, hezkuntza ereduaren errotiko aldaketa aldarrikatzeko mobilizazioak deitu ditu IKAMA ikasle antolakundeak abenduaren 15ean Hego Euskal Herriko hiriburuetan segregaziorik gabeko hezkuntza publikoa, feminista, euskalduna, ekologista eta burujabea aldarrikatuko du, hain zuzen ere. IKAMA ikasle antolakundeko kideak Gasteizko Legebiltzarraren aurrean bildu dira ostegun honetan, bertan osatzen ari diren Euskal Autonomia Erkidegoko hezkuntza legearen inguruan ikasleen iritzia eta aldarrikapen plazaratzeko. Izan ere ikasturte honetan ezagutarazi den legearen zirriborroarekiko desadostasunak adierazi dituzte. IKAMarentzat gaur egungo hezkuntza sistemak 11 ertzetatik zapaltzen ditu ikasleak, adierazi dutenez besteak beste pedagogia eredua ez dago euren beharretara egokituta, euren egoera psikosoziala ez da kontuan hartzen, hezkuntza euskaldun bat izatetik urrun daude eta segregazioa nagusi da ikastetxeetan. Gainera, salatu dute ateratako zirriborroak ez dituela ez aurrea pausurik ez beharrezko aldaketarik ematen. Horregatik IKAMak hezkuntza sindikatuek azaroaren 30ean eta abenduaren 14ean deitutako grebarekin bat egin du eta horretaz gain ikasle mobilizazioa deitu du abenduaren 15ean. Datorren igandean 38 eta 33 urte beteko dira urrenez urren Santiago Bruart eta Josu Muguruza Ezker Abertzaleko kideak hil zituztenetik. Urte urrenak gogorarazteko sortu klore eskaintza egin du Bruartek kontsultazioan tokian eta estatu terrorismoaren impunitatea salatu du. Eiariztor Fundazioak bien oroitzeko ekitaldiak egingo ditu igandean. Bilboko Ametzola parkean eguerdiko 12etan lore eskaintza egingo dute Bruarten aldeko oroitarrian, geroago 12etan ekitaldi politikoa egingo dute Errekalde plazan eta tripleak hildako Paulo Garaialderen alaba Pilar Garaialdek hitz egingo du. Gurekin jarraiki kiroletan polemika arrastorik egonez bada ere deigarria izan da finaletik 3 egunetara igandeko partidaren inguruan Jokin Altuna eta Joseba Ezkurdiak egindako irakurketa desberdinek batez ere ia ezertan ez direlako bat etorri Amezketarra eta Arbizuarra.